Hirutasun santua ospatzen dugu gaur. Gaur jaiez aparte gure monja eta monjen aldeko toitza egin behar dugu. Gure komunidaden emakume eta gizon asko daoz klaustrotan gure aldeo toitza egiten. Eta gaur hirutasunaren egunean hau dabe ospatzen duguna. Aitaren eta semearen arteko hirutasuna Espiritu Santuari esker ospatzen da. Eta benetako maitasuna, zein den jakiten dugu. Niretzat maitasun perfektua erdian dagola. Erdiune horrek dituen hiruren artean. Aitaren, semearen eta Espiritu Santuaren artekoa. Gutako bakotxak jainkoak mantentzen gaituenean hain. Zailtasun gehien bizi dugun izanean, han dago. Jainkoa hiru da, eta bat dala ez deutsagunez. Niri gustatzen jat dagoela urte batzuk moduan egon San Justaulo baten irudi erabiltea. Espinerra da. Espinerra hiru eskainiak deuko. Baina erdigune batien handao zentroa. Erdigunetik dana mugitzen da. Bere erenkua mantentzen dau. Da erdiguna dagoena. Bakotzak erdiguna mantentzen dau bere dimensioa. Eta dana gure inguruan mugitzen da, esateatzen da. Hori erantzunkizun handia da. Gu guztiontzat, gu be hemen, deitzen gaintolako be, nola eskatzen duzun gaurko euskarizia zer dakit. Nolako maitasun perfektua da jasoten dugun eroan dezagun mundura. Zer dugun ospakizun hau mundura eroateko. Maitasunaren teorikotan geratzean bagara, utxe egingo dugu. Horregatik jangoikoa ez da maitasun teoriko baten gertatzen. Lehen irakurgaian entzun dugun lez. Jainkoa errukiorra da berak sortu gaitu maitasuna gaitik eta maitasunetan bizi gara. Eta inbeste maitasunak Kristo bidali euskun jainkoa bidea erakutzeko. Hainbeste alditan entzun dugu eta azken aldietan entzun dugun Jesusak esaten euskun egunaz bidea, egia eta bizia. Horregatik komunidade bat gara, naiz eta desberdintasun artean egon, aita eta semea eta Espiritu Santua maitatasun komunidadea bat da. Guk gauz erdian. Eta guk eleizekida gisa parte atera deituta gagoz. Horregatik saiatu behar dugu gero eta hobeak izaten. Eta gure bizitzak elikatzen ditugun eukaristia. Aitaren maitasunetik, semearen garaziatik eta Espiritu Santuaren komuniotik eraldatzen dagoena. Hainbat eukaristia esaten duguna. Jesucristo, jangoiko aitaren maitasuna, Jesucristo gure jaunaren grazia eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Hau da, hirutasuna. Eta Atanasio, Alessandriakoa, hau gauza hau esan euskun. Aita iturria da, semea da hura. Eta espiritu da, hartzen dugun edaria da. Hauze, zailakondu behar dugu. Bakotxak paper bat jokatzen dugu, ekintza jainkotak bakoitzean. Jangoiko aitari buruz beberga egin dezakegu sortzaile gisa. Jainkoa, semeari buruz erredentore gisa. Eta Espiritu Santuari buruz santifikaile gisa. Benetako erlijioa ez da gero eta gehiago jakitzea, ez gero eta gehiago maitatzea. Hirutasun santuaren misterio ulertzeko modurik onena ez da buruagaz, bihotxegaz baizik. Eta horrezegatik, hau ipuin hau gustatzen baidatzue. Itxasotan zehar gotzen bat joian, itxasontxi bat bidaituz, geldi bat egin eban, ugarte batean. Gotzainak eguna ondartzan ibiltzeko aprobetxau eban, eta hande repente hiru arrantzale aurkitu bazan. Hiru ikustean, arrantzaleak urbidu jakozan eta esan eutzoen. Arrotasunez, gu kristauak gara, duela urte batzuk bateatu ginduzan misionari bari. Eta bere burua seinalatzen. Piskupua postu egin zan eta bere fedea egiaztatu nahian galdetu ditzen. Zebe kristinoak komensarienok badakizue jangoikoen otoitza ez da? Eta hauek esan etxoen. Eze bala inoiz otoitz hori entzun. Oizpo harrituta egin zan eta galdetu zeutzen. Orduan otoitz egiten dozue esanean, zer esaten dozue?
Guk begiak zerura jaso eta esan, gu hiru gara, zu hiru zara, erruki zaitez gugataz. Oizpoari izugarrikeria irudiko jakon, otoitz hori. Baita iaia txarto eginda. Ta beraz, be egun osoa aita santua hiru arrantzale gaizo hori ez zen arten emoten erabagieban. Kosta egin jakin irakastea, arreta guztiaz jarrita be. Eta itxasontzia itxaratu da, zanean, oizpoak posi joan zan, jende gaizo honek benetako kristeitasunaren daukielako. Iebete batzuk geroago beste bidei batean, uartetik gertu pasa eta arrotasunez autortuan. Hiru arrantzale sumioro etoiz egiten irakatsi neutzen lekua zala. Izia begira riadurandia izan eban hiru argi txiki ontsi horbiltzen ikusi zituanean. Eta bere harridurako ur gainean oinez etozan hiru arrantzaleak zirala konturatu zan. Oraindik ezan bere harriadurik urteten arrantzaleak koio egin zioetenean. Oizpoak, gu posten gara zu ikustea, gu zuriontzia entzun eta berehala etorri. Gu triste egotea, esan eutzen, gu ahaztu egiten dugulako irakastea. Geuk esaten dugu gure aita zeroetan zauzala santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua. Gero ahaztu mesedez barriz be otoitz egin. Erakutsi, oizpoak eta herribarre bategaz esan eutzen. Itxul zaitez zuen etxeetara dizkide honak. Eta errosatzen duzunean esan ezazue, gu hiru gara, zu hiru zara, erruki zaitez gutaz. Batzuetan, eta nire amamari gertatu jakon, hanbeste alditan errosarioa maibakoak erresatzen. Eta neu pentsau, eta zergatik, nola haintzako dau jainkoa berba inkoherente hauek. Baina bere begiei edo zerura altxaukoaz horpegi erreperatu eutzuedan guztietan. Ondoan jakin dut, jangoikoa gendik, gizon jakintxo asko baino hurbileago dagozala. Gure importantena da, gure bizitzetan otoitzegaz egin otoitza. Bihotzegaz egin otoitza. Bihotzarekin egiten badugu, gero eta hobeto egingo dugu.